Gaur egun berezi da, Galdakaon eta Euskal Herria osoan. Duela 87 urte gertatu zen bombardaketaren biktimak gogoratzen baititugu. Tximelarreko babesleku honetara etorri gara, Galdakaoko herritarrak Alemaniako abiazio fasistak jaurtitako bombetatik babestera etorri ziren leku honetara. 87 urte igaro dira, baina distantziak alde batera itzita, gauza batzuk errepikatu egiten dira denporan. Europan gero eta osenago entzuten dira gerra hotzak eta diskurtso militaristak gero eta ohikoagoak dira. Eta aldi berean, ultraeskuindarrek beran eragin boterie handitzen jarraitzen dute Europan. Eta horrek asko kezkatzen gaitu Euskal Herria Bilduko jendea. Horrek eskubide nazional eta sozialak urratzea dakarrelako eta badakigu hori zer dan. Testu inguru horretan egingo dira Europako hauteskundeak ekainaren 9an. Hauteskunde horietan Euskal Herritik mezu argi bat bidali behar dugu Europara. Bakean dagoen Europa eta mundu batean bizi nahi dugula eta ultraeskuindarrek geldiarazi behar ditugula eskubideetan aurrera eginez eta demokrazian sakonduz. Eta horrek Euskal Herria Bilduri babesa agertzea eskatzen dau. Europako hauteskundeetara RC eta BNG-arekin batera aurkezten den Euskal Ezker Subiranistok bakearen defentsan lan nekaezina egitera konprometitzen gara. Eta ultraeskuina Europako testuinguruan ere geldiaraztera konprometitzen gara. Bakean aurrera egiteko unea da, ultraeskuindarren gorakada gelditzeko unea da, Euskal Herria Bilduren momentua da.